Hola zuek, ongi etorri beste bideo batera. Bueno, zuek eldogan ojara. Eta aztujat dana. Bueno, aztujat, a ber. Malenek esan dago, ez alazkarri berrosako, ba nik ez dut ekarri. Zebe. Osa, tipo, erropiata bai, baina beste dana. Los cojones esateko aztujat. Jakunean okurridu. Okurridu. Bueno, toaia gat okurridu. Osa, gauza dien bezala. Indogu konpria eta ontsi elduga. Eta nioket kriston gozi, osa, bokadillo bat bihot. Ja ez da nahi, bihot. Bueno, zuek etorriga herrira. Eta gare hartzen. Baina. Gare begira escape rooma hartzeko biharko. Ez gabiz lortzen, nire ustez. Bueno, pintxo bat. Eta beste. A mí no me gusta, Zuek, hasi da kriston zaparradea. Ni hori ez rekitzen hemen nire ikusita! Zuek! Bueno, zuek, melau inga. Melau. Ikusi oso horreko bideoetan, zela... Hori zin dauz zipek. Bueno, ala. Bueno, ikusi. Ralladura de limón. Oh! Lamen. Txagare, Bai, bai. Zeba izango da. Erakutzi, kartia. Da bero behia zuek. Politxa ba, Gustatuka. Bai, da originala. Hamburguesa gare? Oso eskatu pizza zati lau. Ai ama, hamburguesak itxura hona dauke. Kusi? Bueno, ba hori Enzio bai. da dugu. Zuek, behitu, que pintaza. Hau da, garbatxo de calabazin pistachua. Tomate ez dakize calabazin. Ba, male, bezala lehen, tres estrellas. Hau da, carbonara. Hau da, Hala, horre hau eguzela, porketa, tipo erdi eta erdi. Eta hau da, fungi. Bueno, gare gozaltzen. Alto azkenian ordu bisakarte hor tuku. Porque evidentemente unas buenas marujas. Eta hoen gare gozaltzen, atzoko afariko sobrak eta tostadak. Pues kriston gozaixa daukogu. Osa daukogu aguakatia, pavo eta urdai azpikoa. Zumito hau de zu ez da gola oso ona, barkatu zatia. No hacemos patrocinación. Eta pizza, atzoko pizza de traktoria. Traste bere. Bigarren tostadia dauko hemen té negro kombucha de frutos rojos, no, una cosa ez Bai. Eta tacita vintage bat. Eta zebez, bai jandut pizza eta holako beste bat. Gaur, indarrak hartu ditu. Pedaz paseo bat ematera, lekuago superpolitxa berez. Eta, hori, behituen zie, que biztaz. Zuek ikusi, beta horreko batzuk dara, mendik ikusteko itxasua. Tamen, adjuntamos sipen frasia, la mirada de enoja. Me retiro. Ai, ba, politxa da. Aquí tenemos un búnker construido en 1895, el cual se construyó para afrontar las guerras venideras de los galos. Bueno, jarraitu kontu hau. Kontuan! Zuek, biztak politxak dira. Bai. Itxasua. Bueno, indou ja bueltia, la ruta del colesterol bergarakua izango zen. Eta zuen gare begira, porque dago ferixa bat kotxiena. Eta ez dako... Bueno, zuek, etorriga a una exposición de coches que se llega un charter gratuito a pie. Así que, bagoias. Ja, behitu, en sí politxa da. Me encanta brillantiniakin. Ez da apreciatzen brillantini hemen. Horrek altagozak. Ai. Hau izango zen el coche del Jonan. Ze gartzen da? Ba, behitu, guk itxen duguna postureo. Ikusi dare? Hola, tipo kamioiak eta hola.
Bueno, hau da lekua. Sí, hori da impresora 3D bat. Había pieza. Bai, gero hor darela. Andon, kompra berrixa. Zer da, puzle bat. Puzlia. 35 euro. Bai. Behitu hauke guai. Gero dare beste batzu, pues ya más sin más. Hemen dago erropia. Ikusi zuek, hau da realizetako asientu, ahi emako geinak eta dana, Jarri? Venga, ando, jarri. Zuek izke, behitu, zela mobitzen dan. Bueno, zuek, andok proba unbia dau. Qué divertido, ando. Zuek ikusi hau zuen? Bai. Zuek eta behitu eskola honetan, ke guapo dauken patixua. Zuek hau behitu, ke guai barrutik be bai. Ke ikusi txenda. Hau eskapotablia. Hau be guai dago. Behitu barkoak be bai dare. Etxera bidian, bueno, poteguan, topau dugu denda bat eitzen dela, zen kenken. Eta esan dugu, ba, juten gara ikustera berzeban, nik erosiot kolektero hau. Eta, evidentemente, zeren sobre sorpresak. Eta nola ez, ba, erosien dut. Amalenekin gozko unboxinga. Venga. Por cierto, nik asmatin dutela sobre sorpresak zerela. Ze izango da... Esan janderu ez jarba da. Otro sobre. Zuek. El diario Baskoa. Galitzen indozku, ia sorpresa nola esaten zen. San Ferminetarako, juju! Malentzu jantzi sin duda. Edo risa dolar. Zipia mentalitaten San Martinak basaudia eta Gabonetako arbola bihurtzen. Ganbelarritxakoak sorpresan ekarri ditugu. Boltza baten. Eta gero txipe jantzi ditxuk usi dozuen bezala ez, el árbol de Navidad. Eta poltzan egon da. Eta poltzan egon dia, baina eske oen árbol de Navidad da, nire zerbezia. Es, pues, da como la guindilla. Evidentemente, markak ez dugu esango, porque ez gaitxue pagatzen. La guinda del pastel. Hori da, eta ikusi gure ensaladak. Bueno, ez dozkue pagatzen da, repite bere, Estrella Galicia. Ensalada de pasta, bakoitzak nahi zoan bezala egin da. Zuek 10% dago, baina, bueno, azkar batzen erakutziko zuegu. Lehenengo nire kamizta berrixa. Bueno, berrixa, ya ez da hain berrixa. Eta bi, granizau honek, dago zoztuta, bai. A ver. Bueno, hau da... Dracula, morea, eta hori da frutas Goazen del baso bosque. batera botatzen. Ez da, hola, baso batera bota, bila, arrautzen da holan. Ras, politxo bada, venga. Basoak, hemen dokat basoak. ¡Qué asco! Me encanta! Zorongilloak urtetzen. Ay, ama, qué asco. Ni nago super predispuesta. Superrotza. Kutsariakin jaten dugu hori. Bai. Bueno, dauzko, egunetara ditzugu, porque ba, jendia, sarretu inda hor dandoko hemen. Frutas del bosque, zin zen. Hau zen Dracula eta... Frutos del bosque, urdina. Nada de frutas Da, del bien, bosque. bueno, ba, probauko hau. Textura, bueno, irtien da como pescat. Ordina da tipo pitufo. Ordina dago super ona. Me gusta más bat. Jatu con Malen. Malen y... Txilla. Hau doka Coca-Cola usaina. Buah, no super zuen txarra dauka. Dare pixka superronak, baina neixo dut urdina. Otzotza. Ibili munduan agobiauta. Ay, amando. Hau ez dago Dago superrotza. Dutxauga, bueno, gonga jolasten virus, pikauinga, despikauinga, dutxauinga, eta jantzinga, evidentemente, galdu indot. Bueno, ez dut galdu, ez dut irabazi. No, varios. Irakutsi batzuet, hola zuet kamisetak. Bueno, outfit honek no me convencia mucho, baina... Zerbitu, txapaletxak. Hori, Instara igo dut, baina, claro, igual, de repente sorpresa ez duzta zue jarraitzen instan, así que jarraitu eta eskatu kamisetak, no? Jo, que pelos, chica. Bueno, Alixe, ikusten basare hau behitukatu bada. Kapito bat.
Beste olartxako batzuk. Ui, emojixak. Jode, zuek. ¡Guau! Nere ustez egi derrarmen dari zeintzat, porque le pega mogollo. Hau ez da legala, ya, zuek. Zein erregala huia jatzea. Jamaikako. Eiderrei. Vale, eskatu ditugu gofriak. Bat. Hau, txokolate zurixakin. A ber, malen, tío. Eta hau, txokolate normala ez, txokolate con lechekin. Mola más oscuro, Bueno, sartu gauna barrura ze aizia, eurixa eta gomen gare. Igual igual kainoiak, Ez diak kainoiak? Zer bezala. Lagu gare. Sí. Bueno, hemen dauko patatak, hemen kalamarak, Rabas, de gibion. Hola zuek, egunon, ze moduz, bueno, gaur natuga, egun euritxo batekin, baina dauko superplan ona, goieselako, eskapa kolindresera. Beo escape room bat. Gure misinua, evidentemente da irtetzia eta irteningoga. Irteren biaga. Vale, irten biaga, hemen. Andoni, evidentemente da Game Masterra. El líder. Así que bueno, hori joango ga informatzen ze moduz doian. Zuek, escape roometik irtenga, juhu! 10 minutu sobrau. Bai, 10 minutu sobrau jau, posik gare. Ez gazarretu gure artian, así que hori oso ondo. Oso ondo eruanga. Ez eren sustuak, así que hori eskertu indogu. Zuek deitu dut ontxe berdan bat bira, porque topau dugu errepidean, buitre bat zeharrano bat. Zaixa. Bueno, putre bat topau dugu, errepidean zuen laguntza eskatzen rollo minakin hankan ezin zan ibili. Super gaizki pasau dugu, gaizki sentiduga eta dituen dugu informatzeko. Pero ya tenían aviso. Baina hemos hecho la buena acción del día. Bueno, Castro etorriga. Castro, Euskadi da. Hori txikitan pigat esate zosten. Zuen gaitxik. Kaixo ekipo, bueno, Zuek, gare bazkaltzen el patio deitzen da taberna batean. Eta gare kotillo maximuan, porque ez du bebita. Eta tabernia dago berriztuta. Bai. Ontxe lagakotzuko plano batzuk usteko, bale? Zuek, eta en primizia, esaten dut zuegu, daukogula proiektu bat martxan. Se vienen. Se vienen cositas. Gauzatxoak datoz, baina horretarako apoio enbia dozua gure Gure etorkizuna izateko parua. Hori, zuek jan ditugu piperrak, eta hoi jan bego jazua, eta kodilua. Eta postrera, pues que claro, jartzen zeban, tipo, pues, que nos van a sorprender. Gauza desberdinak katzea. Eguneko postreak diala, sorpresa. Ez que, a ver, ze tokatzen da borgonia. Spoiler randozkue, porque guk nahi dugu torrija, carrot cake, eta ez dakik usen eixo dugu. Tiramisu be, bai. Tiramisu. Eta ya está. Agur zuek. Super politxa de terquiña. Con la raquis no ya, como si fuese yo aquí, vamos.